Gaur berton bildu gara, ohiko udal bilkura eratzeko dosatzeko asmoz, urriako 26 dela, arratsaldeko 7 inguruan. Orduen lehenengo eta bain eta beste mai batzuetan egiten izen dugulez, egiaztatuko dugu beharrezko kuorune dauela. Eta horretarako bertaratukoak onakoak dire. Lehenengo, Jabi, Naiara, Bego, Gorka, Irati, Amets, Aritza, Amaia, Iker, Pepi eta Unai. Orduen, danak bertaratu dute zauzielez, beharrezko kuorune egiaztatu da, organo eratutza hartu alda. Gaizen zerrendari heldute, lehenengo aztergaile izango litzateke 2023ko irailaren 28an egindako ohiko bilkuraren akta honestea hala behar balitz. Inok zer espadeko esateko, boskatuko dugu ontzat hartzea akta. Botoak alde? Hau batez. Bigarren puntu izango litzake alkatetzaren dekretuen barri ematea, 2023ko 376tik eta 424 Honakoak dire dekretuek. 376, udalerriko ingurumen aholkularitzako zerbitzua kontratatzeko lizitazioa esleitu gabe ustea. 377, Bakioko udalean ingurumen laguntza kontratatzeko espedientea onartzea, bai eta administrazio klausulen eta preskripzio tekniko berezien agiria bere. 378, kanposola 10ean obrak egiteko baimena ukatzea. 379, trafiko arloko zigor espedienteari hasiera emotea. 380, egurra ataratzeko baimena. 381, ibarretako lokal bat erabiltzeko baimena. 382, maien eta ulkien zerga errolda honestea. 383, berbalagun eta guraso lagun programak euskera tailerrak eta aholkularitza emateko zerbitzua kontratatzeko espediente onartzea. 384, panel fotovoltaikoak eta aerotermia instalatzeko obra lizentzia. 385, panel fotovoltaikoak instalatzeko obra lizentzia. 386, panel fotovoltaikoak instalatzeko obra lizentzia. 387, panel fotovoltaikoak instalatzeko obra lizentzia. 388, saneamendu sareko lanak egiteko, odiaren irtera egokitzeko eta landarestatzeko obra lizentzia. 389, komunitate baten gaz argunea jartzeko obra lizentzia. 390, animali arriskutsuak izateko lizentzia. 391, sare feministari egun jakin batzuetan entzeguak egiteko lokala lagatzeko baimena. 392, fatxada konpontzeko obra lizentzia. 393, igogailoa jartzeko obrak lehengoz okupatzeko lizentzia. 394, azte klima azoka egiteko udal baimena. 395, American Tower Espanya SL Uri telekomunikazio azpiegitura bat esartzeko obra lizentzia ukatzea. 396, fidantza baten itzulketa. 397, limpiezas industriales Morga SL-eri kontratu txikia esleitzea Bakioko sarrakoa bidean euri hodia garbitzeko eta ikusteko lanak egiteko. 398, 254 Print Solutions kontratu txikia esleitzea Bakioko kiroldegi konketetan jarri beharreko panelak hornitu eta instalatzeko. 399, zerbait sor premiamenduz bideratzea. 400, familia bakarreko etxe bizitza birgaitzeko lizentzia. 401, nominak ordaintzeko ebazpena. 402, kredituak aldarazteko ebazpena. 403, WOP Challenge 2023ko lasterketa egiteko udal baimena. 404, Ibarretako gela bat erabiltzeko baimena. 405, obligazio bat onartzea. 406, kontratazio mailak obras y servicios hartanda SL enpresaren alde egiteko esleipen proposamena onartzea. 407, estalkia eta fatxada konpontzeko obra lizentzia. 408, obligazio bat onartzea. 409, obligazioen ordainketa onartzea. 410, estalkiko isurialdera aldatzeko eta leio bao bi handitzeko obrak legeztatzea. 411, filma grabatzeko baimena. 412, Zeprenor enpresari kontratu txikia esleitzea seinale vertikalak hornitzeko. 413, Elexaldeko ponpaketak obrak
y servicios hartanda SL-eri enpresari esleitzea, 414. Baserri bateko hormak eta estalkia birgaitzeko obrak lehenengoz okupatzeko lizentzia, 415. Etxebizitza bat birgaitzeko lizentzia, 416. Eskursion Estuñe Sánchez SL-eri urkitza ikastetxearen zerbitzurako 2023-24 ikasturtean Bakioko udalerrian eskola garraio egiteko baimena, 417. Nitxo baten kontzezioa ematea 10 urterako, 418. Zenbait zigor espedienteari hasiera emotea, 419. Guretxea garbitzeko kontratu txikia esleitzea Areaga Garbiketak enpresari, 420. Burze enpresari kontratu txikia esleitzea konpresorea hornitzeko, 421. Alegazio bat baiesteko ebazpena, 422. EIT batean adierazitako 1 eta 3 tarteko gradu akatzak zuzentzeko obra lizentzia, 423. 2 etxebizitzatan azalera banatzeko eta gehitzeko lizentzia, eta 424. Obligazio baten ordainketa onartzea. Bueno, hemen kontratuetan azaltzeko, hori batez be kontratu txikiek, limpiezas industriales Morga SL-eri egindako kontratu txikia, 980 euro gehi bezakoa, Bakioko Sarrakoa bidean, hor dauzen pluvialak, ikusteko garbitzeko, eta ikusteko, bertara konekteta dauzen etxeak eta ondo konekteta badauz. 388/2023, 254 Print Solution kontratu txikia indako, kiroldegian imini diren panelak eta instalatzeko eta hornitzeko. 1.318 euro beza. 412/2023, Zeprenor enpresari kontratu txikia egiten dako, seinale vertikalak erosteko, 929,86 gehi beza. 419/2023, Areaga Garbiketak enpresari, Guretxea garbitzeko, garbiketa orokor bat eginda obra eta ostean, eta esleitu dako Areaga Garbiketak enpresari, 404 euro gehi beza, eta gero Burz enpresari konpresorea erosteko, 420/2023, dekreto. 1.167,20 euro. Beste bat, Elesaldeko ponpaketa esleitzea. Eta esleitu da, 86.000 obra egitea. 86.000 eurotan. Obras y servicios hartanda SL enpresari. Esleitu dako. Inokarri biderik edo espado behar, dan hori jakinaresi jatzu ez dekretuek, eta hurrengo puntora paseko gara. Osetxu, ez dago zer ikusirik honegaz. Kirondegi zen sartukenan, hori danea pasan urten imizen danea panel asidiria kartela bentzen. Bat ez da gizerena, da bigarrena da futbol partiduek eroselan da kartel bi asidiria imitzen. Hori kapo mandan. Da hori geldi-geldik azten bagaran, bat, bi, hirugarrena, laugarrena, akabukuen, da hori nitxartu ikuste dut, Barruen dago, barruen panel bat dago. Barruen gatxe, kanpun imintza huie, bi dauzi imintza. Eskenduko dago. Hori diru pagaduko, nitxeko da, nitxako. Eta horretarako da, Bai, dauz, gaur goizin bai. Bueno, gana horretarako da. Bata futbolan alako partido bakizo basaurin kontra ero da gero beste bat ez dakiz ere gauzuri ez da ustar gure zere da eskinen da karo hori geldi-geldik itxitzen badun traka gero iratuko gara lengulez da ez da ni futbolan kontra nago bai ez barruan ipimar dire horre gauzek jagorin bidu bakurtxu. Bueno, barduen hirugarren punture pasekoara. Hala badagokio, Bakioko kale izendegia gokitzea batzi, 169/2019 dekretuak eta Euskal Autonomia Erkidegoko izendegi geografiko ofizial berriak sarritakoarekin bat egiteko, Eustatek. Azaldu, mesedez. Vale. Eustatek ez bakarrik bakiz hori, beste, Euskal Herriko hainbat herriri, eta ez dakit beste,
uste dut Euskal Herrikoatan mugatu dela, proposatu da, aldaketa batzuk egitea kale izendegietan. Orokortasun batetik datozen aldaketak direz, printzipioz ez dotzi eragiten toponimiari buruzko gaizeri. Eragiten dotzie, izendapen orokorrei. Gure kasu konkretuen izango litzake, gaur egun kale batzuk dekoguz edo, kale edo plaza batzuk dekoguz izendatute plazea izenagaz, eta bakiz hori eragiten dotzon arlo horretan, pasako litzakez eustaten proposamenez, eta gero geure ganatzeko, geure kale izendegi aldatzeko, proposatzen da Elesaldeko plazea, Elesaldeko plazara, pasatzea, Agirre Lehendakaria plazea, Agirre Lehendakaria plazara, pasatzea, Nasape plazea, Nasape plazara, Portu Ondoko plazea, Portu Ondoko plazara, eta Bentako plazea, Bentako plazara. Beraz, proposatzen dana eustatek egin dauen aldaketa hori, geure ganatzea eta geure kale izendegia egokitzea eustaten proposamen orokorra honeri. Inok argibidirik edo espadeko, bozkatuko dugu, botoak alde, hau batez. Aztergaien artean, urrengo puntu izango litzake, hala badagokio, udal langileen ordainsarien 0,5%ko gehikuntza gehigarria onartzea. Beti ere, 2023ko estatu aurrekontu orokorrei buruzko abenduaren 23ko, 31, 2022ko legean aurrikusitakoaren arabera. Eudelek udalari zirkular bat bota dutzen eta zirkular horretatik irakurriko deutzuet. Zirkularrak egiten duen gomendioa honakoa da. 0,5% ordainsari igoera gehigarriari buruzkoa, 2023ko urtarrilaren bateko ondorioekin. 2023ko ekitaldirako ordainsarien igoerei buruz, Eudelek urtarrilaren 18 eta irailean 22an bidalitako zirkularren jarraipen gisa honako hau jakierazten dizuegu. Joan den irailaren 28an Estatistikako Institutu Nazionala Kontsumo Prezioen Indize Harmonizatuen 2023ko iraileko datua aurreratua argitaratu zuen eta 3,2koa da. Datu hori 2022ko ekitaldiko urteko kopi harmonizatua gehituta 5,5koa. 6tik gorako batura ateratzen da. Eta baldintza hori estatuko aurrekontu orokorrei buruzko 31/2022 legearen 19. artikulua jasotzen danaren arabera, ordainsarien 0,5ko gehieneko igoera gehigarri egiteko 2023ko urtarrilaren lehenengo egunetik ondorioekaz, hildo horretan eta legeak berak jasotzen duen bezala, Ministro Kontseiluak 2023ko urriaren 3an egindako bilkuran gehikuntza hori aplikatzea erabaki du. Aurrekoa ikusita, Eudelek aurreko ekitaldiko udaleko langileen ordainsarieri igoera dagokienez egin izan duen bezala, eta 31/2022ko legeak ordainsarien arloan izan ditzaken interpretazioak argitze aldera, egokitzat jotzen dau Euskal Udalei honako gomendio hau egitea. 2023ko estatu aurrekontu orokorrei buruzko abenduaren 23ko 31 2022ko legearen 19.2a artikuluan aurrikusitako sektori publikoaren zerbitzuko langileen ordainsarien 0,5ko gehikuntza gehigarria onartzea. Igoera hori aplikatuko zaie 2022ko abenduaren 31 arte indarrean dauden ordainsarieri eta 2023ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin. Aipatutako 31/2022 legearen 19.2b artikuluan xedatukoari dagokionez 2023an barne produktu gordinaren bilakaerarekin lotutako 0,5ko beste igoera gehigarri bat egiteko aukera aurrikusten da. Baina Ministro Kontseiluak erabaki bidez horri buruz xedatzen dena beteko da. Dagokion unean eta Eudelek horren guztiaren barri emongo da unean une. Labur bilduta proposatuten dana 2023ko urtarrilaren lehenengo egunetik ondorioak izan daitezan, 0,5ko igoera egitea 2022an abenduen egon zan soldatari.
Eta bestea, toketan dan momentuen, Kontseilu ministroak hala erabakitzen badau, beharrezko erabakia beharko dau. Inok argibiderik edo behar dau? Besterik ezean bozkatuko dugu, botoak alde, hau batez. Urrengo puntu izango litzateke, ala behar balitz, 2023ko ekitaldiari dagokionez, Bakioko kultur eta kirol elkartei zuzendutako diru laguntzak onartzea. Bale, nik engo dut apurbete emaitza saldu, eta gero igual zuk esan ibilbide dekon honek. Eskaera egin deure, bat 2, 3, 4, 5, 6, 11 elkartek, eta orduan, nik esango tena da, zenbat puntu jaso deurien, zenbateko dirua eskatu zeudien, eta zenbat esleitu dakien. Orduan, abesbatzak, 43,5 puntu ukidotxuz, eskatu zeudiesan 2.307,5 euro, eta moten dakia, esleitu dakia, eskatu zeudien hori. Alaitasunak, 52,5 puntu ukideuz, eskatu zeuzen 2.700, eta esleitu dakoz 2.700. Bizilorek, 35 puntu ukideuz, eskatu zeuen 3.122, eta emondakoz 2.250. Baki kirol taldeak, 40 puntu, 3.000 eskatu deuz, 3.000 emondakoz, Guraso elkarteak, 46,6, eskatu deuz 1.643, eta esleitu dakoz 1.643. Ariak, 28,5 puntu, 2.200 eskatu, 1.500 esleitu. Itxasaldek, 40 puntu, 3.150,81 eskatu, 3.000 emondakoz. Martatxorik, 42,5 puntugaz, 2.300,89 eskatu, eta 2.300,89 esleitu. Surfek, 40,5 puntu, 2.991,42 euro eskatu txuzen, eta esleitu dakoz 2.991,42. Arrapalak, 18,5 puntu ukidotxuz, 223,22 puntu euro eskatu dotxuz, eta 223,22 euro emondakoz. Eta gure etxeak, 34 puntu gaz, 107 eskatu deuz, eta esleitu dakoz, 107. Bakioko udaleko elkarteri emon beharreko diru laguntzak, elkarte bai kultura eta kirol elkartei emon beharreko diru laguntzan ganera, komentatu behar dodana da, beharrezko prozedura segidu dauela, ordenantzan esarritako agaz bat, eratu zala, eskabide epe bat zabaldu zala, jende horrean esarri zala, interesdunek eskabideak egin diesan, eta ametsak aitatutako taldeek eskatu ebela. Eta danari onartu jakie diru kopururen bat. Orain egin beharrekoa da, erabaki honen ostean, jakinarazi egin behar jakie talde kulturaleri, eta errekurtso regimena jakinarazi behar jakie, bataren bat, ebazpenagaz bat ez balitzetorko, behar dauzan errekurtsoak ipini deiesan. Eta hortik epe batera, ordaintzeko agindua emango da. Eta gero, legeak esartzen dauzen, beste bete behar batzuk, betetu beharko dira, esate baterako, argitaratzea boletinetan eta estaduko datu baseetan. Erderaz uste dela base nazional de datos de subvenciones edo alakoren bat. Orduen, beharrezko prozedura segidu behar dau. Besterik ezean, bozkatuko dugu. Botoak alde. Hau batez. Seigarrena. Hala badagokio, Euskal Autonomia Erkideko Justizia Auzitegi Nagusiak Eusko Jaurlaritzaren 169/2019 2019 dekretuan Euskararen sustapenari buruz baliogabetutako artikuluen aritik UEMak eta eudelek egindako adierazpen bateratua onartzea. Ona dakarguna da, bakizoko dela bi saretan, elkartetan edo dauz hartunde, bat da eudel, eta beste bat da UEMan bebai, Udalerri Euskalduna eman komunidadean.
Orduan, bai batak eta bai besteak epaiaren kontra adierazpen desberdinak egin dotxuez, orduan guk ona dakarguna da biak onartzea. Baina, holan imprimi dute dekotena irakurtzeko, UEMakoa da, baina, bai gure dut, batez be, eudelena bebai azpimarratu, ze eudelek esaten deuena da, edo eudelek aldarrikatzen deuena da, epai hau toki autonomiaren aurkakoa dela. Hau da, udalak funtzionatzeko dekogun autonomia horren kontra egiten deuela eta zuzenean jotzen deuela, gure guk udal moduan aukeratzeko eskubide horreri, ez? Orduan, nik uste dut, arlo horretatik importantea dela hau azpimarratzea, hau da, udal honek, eta nik uste dut, Euskadiko udal batek berez, naiz eta euskera aukeratu lan hizkuntza moduan, inoiz ez totxola, edo beti bermatu deuela erdal hiztunari erderaz informazioa eukiteko eskubidea. Orduan, hemen nik uste dut aldarrikatu behar dugula euskeraz lan egiteko edo euskeraz lan egiteko aukera hori, badeko gula askatasuna hori aukeratzeko, autu hori egiten jarraituko dugula, baina beti bere bermatuko dugula herritar bakotzak dekon hizkuntza eskubidea. Orduan, eudelek nik uste dut hori, apurbet zentretan deuela batez be hori, udalak, udalaren autonomia horretan hau da. Sententzia honek aurrez aurre edo jo egiten dutxo gure autonomiari, eta orduan horren kontra gauz. Eta gero, UEMana, hau irakurriko dut, imprimi dute karri dutena dalako. Orduan, UEMak dinona da. Sententzia horren aurrean, udalak dino. Bat, kezkaz eta larritasunez hartu dugu Euskararen indar berritze prozesuaren aurkako epai hau. Testu ingurua ere kontutan hartu behar da. Azken aldian, gizabereko epai batzuk iritsi dira eta guztien berbera izan da norabidea. Epai hauek traba dira, urteotan Euskara sustatzeko bidean adostasun handiz eraiki den orubearentzat. EAEko auzitegi nagusiaren epaiak bete-betean eragiten die UEMako eta bertako kide diren udalek urte askoan jorratutako lanildoei, hizkuntza plangintzari eta kontratazioari adibidez. Udalak helburu nagusien artean du udalerrien euskara normalizatzea eta herritar guztien hizkuntza eskubideak bermatzea, eta sententzia honek oztopoa besterik ez dakar. Hori jarri bai du ez baian auzitegiak. Euskararen normalizazioa. Euskararen lehenestaren aurka egin du gazteliana baztertzea delakoan. Ez da alakorik. Minorizatutako hizkuntzak aurrera bidera eramatea da eskubide guztiak bermatzeko. 3. Sententzia horiek bereziki eragiten diete udalarri euskaldunei. Horietan ari baitira hartzen euskaraz funtzionatzeko neurri gehien. Hori oztopo bikoitza da Euskararen indar berritze prozesuentzat. Batetik, galga jartzen diete Euskara normalizatzeko neurri aurreratuenei eta normalizazio prozesua badauka horren premia. Bestetik, Euskara indar handiena duen lurralde eremuei eragiten diete eta gune horien premia gorria du Euskarak. Udalerri euskaldunek ezinbestekoa dute lege babesa. Udalerri euskaldunetan hainbat arlotan aurrera egin eta Euskarak hamarkada hauetan baina oraindik bada zertan eragin. Udalean bertan ere urrats handiak egin ditu euskarak, eta gaur egun zerbitzu hizkuntza ez ezik lan hizkuntza nagusia ere bada euskara. Horretan jarraitzeko asmo sendoa du udalak eta aurrerantzean ere martxan jarriko ditu bere esku dauden neurri eta plangintza guztiak. Euskara da gure udalarriko hizkuntza propioa eta hori sustatzen jarraitzeko konpromisoa dauka udalak. Justiziazkoa da. 5. Udalak asmo hori garatu ahal izateko ezinbestekoa du lege orube sendoa. Hortaz, udalak dei hau egin nahi die, lege araudia garatzeko eskumena duten gainerako erakunde guztiei. Nork ere, eskumenekin eta elkarlana oinarritzat hartuta, urra dezagun bidea Euskararen indarberritze prozesua lege babes sendoarekin hornitzeko. Eta 6, UEMak bat egiten du Euskalgintzaren Kontseiluak azaroaren 4 Bilbon antolatutako manifestazioarekin eta epai honek beste arrazoi bat jarri du kalera ateratzeko. Euskararen aurkako eldarraldia eten egin behar da. Horregaitik, UEMako
kide garen einean, euskararekin bat egiteko eta Bilboko mobilizazioan parte hartzeko deia egiten die udalak herritarrei. Bataren batek zeo zer argitzeko gehitzeko, besterik ezean boskatuko dugu alde egingo dugun adierazpenaren alde, adierazpen bien alde, biak direz batera, Bale, botoak alde, hau batez. Zazpigarren puntu izango litzake, hala badagokio aurrekontu parte hartzaileen konpromiso politikoa onartzea. Bale, igual, irakurriengo dat konpromisoa. Partaidetza asko aurrekontua 2024-2025. Partaidetza asko aurrekontuen prozesua aurrera eraman alizateko, Bakioko udalean ordezkaritza politikoa dugun alderdiok, H Bildu eta OEJ-ak, honakoa badostu dugu. Bat, prozesuaren oinarriarekin bat egitea. Osoko bilkuran aurrekontuaren atal batzuk herritarrekin egindako partaidetza prozesu bidez eztabaidatu eta erabakiko direla adostu dugu. Aurrekonturako proposamenak bi azpiataletan antolatuko dira. Batetik, gastu errentuari dagozkionak zuzenean jaso, aztertu eta bideratzeko konpromisoa hartzen da. Eta bestetik, inbertsioen zatiari dagokionez, aurten ere herritarren behar izanak zeintzuk diren ezagutuko dira, prozesu parte hartzaile zabala antolatuz, hurrengo 2 urteko egitasmoak definitzeko. 450.000 euro herritarren eskura jarriko dira, hurrengo 2 urteotan, 2024-2025 egingo diren inbertsioak aukeratzeko. 2. Prozesu erabakitzailea izango da. Zentzu honetan, herritarrek erabakiko dutena osoko bilkuran onartzeko konpromisoa hartzen dugu. Prozesu erabakitzailea izateko asmoz eta partaidetzari garrantzia emateko, 115% parte hartzeko erronka ezarri diogu prozesuari. Inbertsio handiek zein txikiek tokia izan dezaten 450.000 euroak 2 multzotan antolatuko dira. Proiektu handi batek diru guztia eraman ez desan, planteatzen da proiektu batek ezingo duela partida erdi baino gehiago hartu. Aurrekontu muga hauek aldakorrak izan daitezke, behin herritarrek proposamena jaso eta ikusi ondoren. Izan daiteke adibidez herritarrek inbertsio txikia bakarri proposatzea eta handirik ez jasotzea edo talderantziz. 4. Alderdi politikoetako ordezkariok prozesuko lan mai eginkizun hauek beteko ditugula adostu dugu. Herritarrek proposamenak egiteko epea zabalduko da azaroan zehar. Aldizkari bat helaraziko zaie Bakioko herritarrei parte hartze prozesuaren nondik norakoak azaltzeko. Aurrek urteetako proposamenen egoeraren berri emateko eta lehenengo faseko batzar ireki ekitaldi zen proiektuen ekitaldien data eta lekua jakinarazteko. Prozesuaren gidaritzako berme batzorde herritarra osatzeko konpromisoa hartzen dugu. Berme batzorde hau alderdi politikoetako kide zein herritarrak osatuko dute eta herritarrak ausaz aukeratuko dira. Ordezkari politiko gisa berme batzordeko bileretan parte hartuko dugu herritarrekin batera prozesuaren inguruko erabakiak hartuz. 2 ordezkarik parte hartuko dugu guztira. Berme batzordean gure parte hartzea iritzia emateko eta erabakiak hartzeko izango da. Gainerako partaide guztiekin berdintasunean. Prozesuaren diseinuari, komunikazio euskarriei eta planifikazioari ekarpenak egingo zaizkio. Leheneste irizpideak adostuko dira, bozketa prestatuko da eta azken erabakia hartuko da. 16 urtetik orako herritarrek modu arruntean parte hartzeko zein berme taldeko parte izateko aukera izango dute. Baina proposamen fasean, zein bozketa fasean, 9 urtetik gorako herritarrak parte hartzeko aukera izango dute. Adin txikikoen parte hartze egokia bermatzeko asmoz, hauekin lehenengo fasean dinamika desberdinduak egingo dira. Ludoteka, eskola, zein gazteleko aprobatxutuko dira, prozesua azaldu eta egon daitezkeen kexa zein proposamena jasotzeko. Bozketa fasean datuen babeserako legea betetzeko, adin txikikoek papeleta desberdin baten bitartez bozkatu beharko dute. Ume eta gaztetxoen parte hartzeak duen garrantzia ulertuta, adin txikikoek gehien bozkatzen duten proiektua aurrera eramateko konpromisoa hartzen da. 6. Aurreko prozesuen informazioaren jarraipena egingo da eta herritarrei helaraziko zaie informazioa. 7. Aurten garatuko den aurrekontu parte hartzailean erabakitako proposamenen jarraipena egiteko konpromisoa
hartzen dugu. Horretarako, 6 hileko maiztasunarekin proposamenen egoera eguneratuko da eta herritarren esku jarriko da. 8. Aurtengo erronka izango da komunikazioa indartu eta herritarrei ahalik eta baldintza egokienak bermatzea, parte hartzea zabaltzeko. Eta 9, prozesuan zehar desadostasunik izanez gero, horiek komunikatu eta kudeatzeko borondatea adierazten dugu. Zalantza edo desadostasun baten aurrean, aholkularitzarekin harremanetan jartzea izango da lehen urratsa. Eta teknikari hauekin adostuko da desadostasuna kudeatzeko prozedura. Honek dire, 9 puntu konpromiso politikoaren 9 puntuak. Inok bat zeo zer gehitzeko? Besterik ezean bozkatuko dugu, botoak alde. Hau batez. Eta 8. puntu izango litzake eskaerak eta galderak. Ez dakizu zer badeko zuen. Nik bai aprobetsatu gure dut. Gauza bat esateko, suposatzen dut urrengo hilietan Palestina eta Israelen arteko gatazka hori luzatzen bada, erakunde publikoren batek ekarriko dozkula adierazpenen bat osoko bilkuran onartuteko, baina, badakit bakizoko udalak ez dekola proiektziorik mundu mailan, ezin dugula eragin aldeurienak gu baino botere asko handiza badekiela, baina pentsetan dut importantia dela, momentu honetan gu hemen lasai gauz pleno bat ospatzen, baina munduko lurralde horretan umeak hiltzen dauz, sarraski bat gertatzen dau, eta uste dut, udal honetatik momentu egin aldogun gauza bakarra dela, abotsa altza eta mesedez nonok entzuten badozku, mesedez jesarteko, sarraskia lotuteko, eta, bere garaian adostu edo adosten hasi ziren bi estatuen formula hori barriro mahai gainean jartzea herritarren eskubideak bermatuak izateko. Hori bakarrik. Besterik ezean, 8 gehi gitxio baldera direnean, amaitutzat hartu da gaurko plenoa.